Gaur hemen bildugarenak Euskal Herria Bildu eta Biltzeneko kidea gara. Eta ia denok BBK, Kutxa eta Bitaleko batzarretako kidea gara. Euskal gizartearen aurrean azaldu nahi izan dugu Kutxabanken egoerarekin erabat kezkatuta gaudelako. Eta are larriago dena aurrera begira kezkatzeko arrazoi gehiago izango ditugula badakigulako. Ordugu kanekin gertatutakoa, eta ondorioz, Kutxabanken egiten ari dena norabide berean egon daitekela uste dugu. Jakina den bezala, duela bila bete luze, hirukutxetako ezoiko batzarrak eskatu genituen. Batzarroien helburua bereziki privatizazioaren aurrean eta etxe kaleratzen aurrean eztabaida eragitea zen. Gai bakoitzerako gure proposamen zehatza egina genuen. Gaur, publiko egin nahi dugu hiru kutxetako administrazioko kontseiluek uko egin diotela ezoiko batzarrak deitzeari. Eta horren atzean dagoena salatu nahi dugu. Gardentasuna ekidin nahi da. Privatizazioaz eta etxekaleratzen inguruko eztabaidak eskutuan egin nahi dituzte. Gure kezka azaldu nahi dugu. Finantza sistemaren gardentasun faltak herritarrengan kezka sortu besterik egiten ez duen unean. Ezinbestekoa dugu informazioa. Eztabaida eta adostasunak zabaltzea administrazio kontseiluetatik haratago eta herritarrak aldi oro informatuak mantendu bertan ematen diren eztabaida eta akordioen inguruan. PP, PNV-ek eta PSek kudeatzen dituzten administrazio kontseiluek gardentasunari ateak itxi eta azken hilabeteetan PP, PNV tandemak ezarri duen hildoari ahalik eta eskutuen segida eman nahi diote. PSE, lotzagabeki postu batzuen truke, men egiten ari da. Euskal Kutxetako erabakiak herritarrengan duten eragina dela eta ezagutuak eta konpartituak behar dira izan. Horregatik, Euskal Herri Bildutik, ezoiko batzarrak jardun gardenaren erreminta gisa erabili nahi ditugu. Gune itxitatik haratago eztabaidak eta akordioak ahalik eta irikienak eta argienak izan daitezen. Kutxabank da egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan etxekalaratze gehien egiten ari den entitate finantzieroa. Eta gertara hau erabak eskandalgarria da. Kutxabank negozio hipotekarioa egiteko ez zelako jaio. Bertako instituzioek sortu zutelako eta izaera publikoa eta soziala izan duelako eta izaten jarraitu beharko lukelako. Kutxabankek ezin du jendea etxetik kaleratzen jarraitu. Hori da eskatzen genuena. Eta hori eztabaidatik ekidin nahi dena. PP, PNV, tandemak, kasu honetan PSren laguntzarekin, etxe kaleratzeak burutzen jarraitu nahi duelako. Horretaz gain, eta esan bezala Kutxabank privatizatzeko egon daitezken saiakeren inguruan ere, hausnarketa egin nahi genuen. Eta eztabaida hori ekidin nahi dutenak privatizazioari bidea eman nahi diotelakoan gaude. Bi gai hauetaz aparte, beste bi arazolarri ere azpimarratu nahi ditugu. Alde batetik, bertako enpresa txiki eta ertainek behar duten kredituaren aurrean Kutxabank ez entzunarena egiten ari da. Gure ekonomian kalte ekonomiko handia eraginez. Bestetik, hiru kutxetan hain garrantzitsua izan den
gizartekintzaren kontrako erabakiak hartzen ari dira azken asteetan. Ez dago dirurik bertako enpresa txikientzat edo gizartekintzarentzat, baina dirudinez badago dirua Cajasurren, Bankomalo, deritzon horretan inbertitzeko. Alegia, Kutxabank privatizatzeko aukera dago. Etxe kaleratzeekin aurrera jarraitu nahi da. Bertako enpresak ez dira kreditu bidez lagundu nahi. Eta gizartekintzaren amaitzeko urratsak ematen ari dira. Hau da, PP eta PNV bultzatzen ari diren ildoa. Eta hau da, PSren konplizitatez garatzen ari dena. Hau guztia gutxi balitz, joan den astelenean, Espainiako gobernuak lege aurre proiektuak aurkeztu zuen. Eta oraindik ere, hausnarketa sakona egin behar bada ere, honako ondorioak atera ditzakegu. Berriro ere, agerian gelditu da, Euskal Herriak ez duela burujabetzarik eta Europak ezarritako memorandumari nola erantzun Madrileko gobernuak erabakitzen duela inongo arazori gabe. EAEko legebiltzarrean onartutako kutxen legea jada iragana da. Hiru kutxak fundazio pribatuak bihurtu beharko dira. Aurre proiektu horrek, gainera, garbi uzten du aurrera begira Espainiako Bankua eta Ekonomia Ministerioa izango direla arduradun nagusiak. Eta euren menpe geldituko dela sortuko diren fundazioen arautzea eta kontrola. Hau da, burujabetza kontrola suposatzen du. Aurre proiektuan jartzen duenaren arabera entitate publikoek gehienez ehuneko 25-eko ordezkariak izango dituzte, eta horren ondorioz, kontrol eta izera publikoa galtzen joango da. Egia da, momentuz ez dela berehalako privatizaziorik aurre ikusten, eta hobe esan da, ez dela derrigorrezkoa bihurtzen, baina ezarritako kontrolek eta bertan iradokitzen diren asmoek beste helbururik ez dute. Privatizazioa poliki-poliki egitea, deskapitalizaziorik ez egiteko. Hau da, CECaren balorazio publikoan dator. Fundazioaren zuzendaritza patronatu bat egokitu zaio, eta egun kutxetan egon daiteken kontrol eta jarraipen demokratiko eta gardenetarako aukerak murriztu dira. Azkenik, proiektuan aipatzen diren provisioak bete behar izanez gero, oso posible da, oso denbora gutxian, gizartekintza osoarekin bukatu behar izatea. Guzti horrengatik, hasieran genion bezala, Kutxabanken egoeraz eta ildoaz, kezkatuta gaudela esan nahi dugu. PP eta PNV elkarrekin bultzatzen ari diren ildo neoliberala, Kutxan desagerpenarekin amaituko dela iragarri nahi dugu. Obra soziala desagertze bidean jarri nahi dute, eta kutxek hasieratik izan duten izaera eta funtzio publiko eta sozialarekin amaitu nahi dutela, argi eta garbi salatu nahi dugu. Euskal Herria Bildutik gure konpromisoari eusten diogu. Hiru kutxetako gobernu organoetan egoteko helburua bakarra da, eta horri begirako lanean jarraituko dugu. Izaera publikoa mantentzeko lanari eutzi, Madriletik edo Europatik datozen agindu privatizatzaileei aurre eginez. Egituretan hartzen diren erabakiak ezagutuak eta aurretik konpartituak izan daitezela. Finantzan negozioa berau sostengatzen duten pertsonei begirakoa izan dadila, eta ez pertsonen bizkar garatuko dena. Premiazko egoera sozioekonomikoari aurre egiteko baliabide bilakatu daitezela Euskal Kutxak,
bertako jarduna uin sozial eta produktiboa babestuz. Gai horren inguruko hausnarketa egiteragoaz eta jada urrengo astetik aurrea ekimen ezberdinak martxan jartzera goazela iragarri nahi dugu. Eskerrik asko.